Egunon, gaur goizean, 200 gora alkate, hautetsi eta zinegotzi elkartu gara, orain bi urte bezala auzitegi nagusiaren azpian, udal legea defendatzeko. Herri honek demokratikoki eta gehiengo zabalez babestu zuen udal legea defendatzeko, eta azken finean gure autogobernua eta gure autogobernuaren funtsa den euskararen inguruko burujabetza eta hizkuntza politika burujabeak aurrera eramateko eskubidea defendatzeko. Ekimen hau Euskalgintzarek kontseiluaren eramandu aurrera eta eskertu nahi dugu beraien ekimena, izan ere batasunean eta lankidetzan aurrera eramandako agerraldia izango da gaur, eta geure ustetan lehen gogoeta bezala olako erasoei erantzun bateratu eta lankidetzan izatea garrantzia handia dauka. Areago, gure autogobernuaren funtsa den hizkuntza politika burujabea aurrera eramateko eta gure hizkuntza nazionalak behar dituen baliabideak aurrera eramateko eskubidea ukatzen zaigunean. Askotan esan dugun bezala, erasoaldi judizial, mediatiko eta politiko, sistemiko eta sistematiko baten aurrean gaude, ez da koiunturala, hizkuntza eskakizunen inguruko sententziak hor ditugu, politika publiko burujabeak, euskararen inguruko politika publikoak aurrera eramateko ezintasuna ere bada hainbat udaletan eta udalegearekin izan da azkena. Eta hau guztia testuinguru jakin batean kokatzen da, eta da ultraeskuinaren iraultzaren testuinguru batean, eta uste dugu bi prozesu horiek ezin direla disoziatu, eta horregatik da garrantzitsua erasoaldi honi posizio irmo batez erantzutea. Baina azken egunetan esaten ari garen bezala, erantzutea garrantzitsua da, baina ez da aski, ez da nahikoa, eta gaur irakurriko den testuan ere hala esaten du, eta bada momentua harago joateko, urrats kualitatiboak emateko, urrats eragingarriak eramateko, eta gure ustez bi hildotan eraman beharko genituzke aurrera. Alde batetik, euskararen azpiegitura juridikoa higatua eta mutilatua dagoen azpiegitura eta arkitektura juridikoa berrosatu eta euskarako 21. mendean behar dituen hizkuntza politika publiko aurreratuak aurrera eramateko aterbe juridiko berri bat behar dugu, eta hori eraikitzen hasi behar dugu dagoeneko. Eta bigarrenik, geldialdi edo atzeraldi zantzuak dauden honetan, hizkuntzaren berreskuratze prozesu honetan indar berritze aro berri bat ireki beharra daukagu, hizkuntza politika berri bat martxan jartzeko, politika publiko eraldatzaileekin, eta hori ahalbidetuko duten egitura berrituerekin. Hori aurrera eramateko eskala handiko erreakzio nazional bat eraman beharko genuke aurrera, hori ere esaten ari gara, eta hori beti ere kooperazio eskemetan eta lankidetzari helduz. Eta azkenik, gure prestutasuna eta konpromisoa azaldu nahi dugu 3 ildo martxan jartzeko. Alde batetik, bertan bera geratu diren udalegearen artikuluak berrosatzeko eta beraien muina berriro ere indar berritzeko eta indarrean jartzeko. Bigarrenik, gure konpromisoa ere azaldu nahi dugu euskara lehenesten duten eta lan eta zerbitzu gisa funtzionatzen duten udalei gure babesa eta laguntza emateko, gure prestutasuna eta konpromisoa horri heltzeko, eta azkenik lehen esan dudan bezala euskararentzat segurtasun juridikoa eman eta aterbe juridiko berri bat eraikitzeko gure prestutasuna eta konpromisoa azaltzen dugu, eta udazkenean hizkuntza eskakizunekin lotuta egongo den enplegu publikoaren legearen aldaketarekin izango dugu lehen urratsa, eta uste dugu oso positiboa izango litzatekeela eta mezu potentea emango geniokela gizarte honi gaur bezala modu bateratuan eta lankidetzan erantzungo bagenio.